Kabitik plazara. Asteartero bezala hemen Txolar Erratian bestelako kontu batzuk aipatuko ditugu, gurekin batera dugu, Ibon Artola. Arratsaldeon Ibon. Arratsaldeon. Zer moduz ondo? Ondo bai. Bueno, aurreko astean ere, orain dela 15 egun hementxe aipatu genuen tarte honetan, Alderdi Popularraren gobernu berri horrek zenolako erasualdia zabaldu duen ez da langileen aurka, eta oraindik ere esan dezagun eraso horretan aurrera jarraitzen duela, neurri berriak hartuz, eta pixka bat oraindik ere potenteago nola bat esateko, ez da? Bai, ikusten egia ez, PP gobernuak hasieratikan azeleradorea zapaldu du fuerte, langile klasean kontra ez, da honeko asko eta asko egia ikusten ez, urteko aurreneko 3 hilabetetako aurrekontutatikan 8.900 milioi murriztu zituen, gutxieneko soldata izoztu du, 641 eurotan da ona, IRPFA ioin du, lan erreforma basati oire onartu du, eta honekin denekin ikusten egia PP benetako aurpegia zein den, ez? Neurri horietako batzuk edo eraso horietako batzuk aipatuko ditugu, ze esan dezagun maila ezberdinetan ematen direla, ezta, eta esparru ezberdinai eragiten dietela. Bai, esan dezun bezala maila ezberdinetan aidea ematen eraso horiek, ezta. Berriz pixkate destakatutunetako dia, urtarrilen jarra joiek esan zuen, 2012 40.000 milioi euroko murrizketa hango dela aurrekontutan, eta urtarrila bukaeran beste lege bat onartu zuen, administrazioi, autonomia eta udaletxei inposatze diena defizita zero izatea, ezta? Helburua da, bankui eta enpresa handi batipat zorrak ordaintzea, eta gastu sozialetan murrizketekin berbalin badia, hori zorrak ordaintzeko, bain iten dira, ezta? Otsaila hasieran erreforma finantziero berri bat egon zen, bankui oraindik eta diru publiko gehiago emateko, ezta? Beste jopuntutako bat dudik gabe, hezkuntza publikoa izaten aida, hezkuntza ministro, kondola aste batzuk esan zuen, testualki, la educación pública ha dejado de contribuir a la sociedad, pentsa nondik handi joazten bat irok, helburua da, hezkuntza publikoan privatizazioa bultatzea, eta baita ere, behartu nahi dituzte, hartu dituzten neurrekin, 15 urteko gaztek, aukeratzea, unibertsitatea edo FPA jo nahi duen, ezta? Eta aldi beren, beste neurritako bat, justizia ministrok, Gallardonek, abortuan legen atzerakada ikaragarri bat, iragarri du, ez? Oztopatzen duna, honik eta gehiago, abortuan eskubidea, ez? Eta justizia ministro honek iragarri duen beste puntutakoa da, prozedimentu judizialetan kopagoa sartzea. Hau da, ez da nahikoa hezkuntza osasuna eta privatizatzea. Ia planteatzen prozedimentu judizialean privatizazioa. Hemen ikustea garbi eta garbi, PP, dala kapitalismo espainiarran alderdia eta idala argi eta garbi beraien interesak defenditzen, ez da. Disimulo hori gabe gainera, ez da? Bai, disimulo gutxikin. Egoera hauek noski eragiten digute eta lan baldintzak kaskartzen ditu, baina ez bakarri lan baldintzak, ez da? Herritarren bizi baldintzak ere goiti bera dijoaz, Ibon. Bai, asko da egoera okertzen, ez? Eraso oikin gainea, gizarteko gehiengoan, esan dezuna, ez lan baldintza bakarrikan, bizi baldintzak asko dira okerra iten, eta gainea kontutan hartuta, langile familien egoera soziala oso gaizki daula, ez? Oso golpe gorra jaso ditu krisia hasi zanetikan, ez? Krisiakin eta murrizketan guztin ondorioz, ez da? Adibidez, datu batzuk emateatikan, Hego Euskal Herrian langabezia 200.000-tik gorakoa da. Krisia hasi zanetikan, 7.500 desauzio inguru egon dira, inoiz baino etxe bizitza huts gehiago daunen, inoiz baino jende gehiago egia bankuk jendeak kalea botatzen, ez? Pobreziare, 400.000 persona ingurukoa da, Hego Euskal Herri baten. Orduan horrek ikusteu, egoera dramatikoa bihurtzen nahi dela, ez? Eta estatu mailan zesanekan, ez? Datuko handik eta okerrago dira maila guztietan, ez? Eta gaina Espainiako bankuak behak esan du, ez dela ezkerreko ezer, behak esan du, 2013ko bigarren erdi arte, lanpostuk suntsitzen jungo diala, ez? Orduan, garbi dau, etorkizuna beltz iragartze duela, eta PPek esan dako, langabezian aldezak izan neurri hartu behar zitula, eta bar, ikusten egia, ez dutela zertako balio, eta gauza okerrea dijoala, ez gauta gehiago. Eta, PPren gobernuak hartutako errezeta, neurri hauek,
erreforma estrukturala direla diote, ezta? Hor merkatuaren konfiantza berreskuratzeko hartutako neurriak, ez dakit, ze aitzaki gehiago ere ematen dituzten horretarako. Bai, esan dezuna ez, behin da berriz, PP gobernua eta bai kapitalistak gai esaten, bai murrizketa sozialak eta bai zuk esan dezun erreforma estrukturaloik ez, ditxosuzko erreforma estrukturala deitzen dienak, horiek omen dira merkatu internazionalen hobeto konpetitzeko, merkatun konfiantza irabazteko, beharrezkoa omen da hoi inez saiestea Grezia, Irlanda o Portugalei pasa zaiena, eta bueno, hauen mezua da, onartu beharra dauzkeu neurri guzti horiek, ez? Beharrezko diala eta txintxo errespetatu beharra daudela, ez? Baina hemen kontua da kapitalistan helburua ez dela modu abstrakto baten krisitikan ateatzea. Beraiek helburu konkretu bat daukate eta beraien helburua da beraien irabazik, aberastasunak, interesak defenditzea, ez? Eta nola lortu? Gehiagizko ekoizpenan krisian testu inguru hontan, lortzeko beraien interesak definitzeko modu bakarra dago, ez? Eta da, ekoizpen prozesutikan, langileen zati garrantzitsu bat kalea botatzea, eta eskubide soziala murriztea, eta aldi beren bai, zerbitzu publiko privatizatzea, ez da? Eta dudik gabe, neurri horiek ez dituzte konponduko ez langabezia, eta ez krisi kapitalista, ez? Neurri hauek, dia erabat koherente kapitalismoan interesan ikuspuntutikan, baino ez duen ingo arazoik konponduko ez da gutxioik, ez? Eta horretikan langile klaseak ezin ditu, inondik inoa onartu, ez? Eta ezakit eraso guzti hauei aurre egiteko zer dagokigun langiloi, herritarroi? Beste askotan esan izan duen bezala, ez? PPN eta kapitalistan erasoi aurreteko modu bakarra, gure ustez bentsat borroka da, ez? Beharrezkoa da borroka elkartzea, Euskal Herri mailan ematen ari dira, fabrikatan, sektore ezberdinetan, beharrezkoa da borroka elkartzea, beharrezkoa da borroka hori jarraipena ematea, gure ustez oinarrizkoa da, eraso hauen kontra, langile klasek paper protagonista bat jokatzea, eta dudik gabe, borroka guzti horiek, beharrezkoa diaria bai, sozialismoan aldeko borrokakin elkartzea, ez? Gure ustez langileek eta gaztek ez daukea bakarrik indarra eraso gehatzeko, baizik eta daukea ere bai, gaitasuna gizartea behar ez zuzentzeko. Hau da, bankeron eta enpresarion beharri gabe, ez da? Hau da, gizartean eraldaketa sozialista bat beharrezkoa dugu, ez da? Eta guk uste du, bide hortan positiboa dela, adibidez, gaiengo sindikalak hartxoan 29ko deitu duen greba orokorra. Guk uste dugu oso positiboa dela, eta momentu honetan eskatze dieu, eta eskatu behartzaie, UGT-ko eta komisioneseko agintari babestu behar dutela greba orokorroi, beste behin ridikuloa ingo lukea, eta komisioneseko eta UGT-ko afiliatu eta delegatu asko idea greba orokorra eskatzen, notizi berri dira, unai sordok eta ideala planteatzen, azpiko presioengatikan eskatzen diela, greba orokor horrei babesa ematea, eta ez bakarrikan Hego Euskal Herrien, baizik eta estatu mailan bai, komisioneseko eta UGT-ko delegatuk, afiliatuk langilek, aitzaizkie eskatzen, beharrezkoa dela, greba orokor bat, ez? Orduan, dudik gabe, eskatu behar zaie eta presionatu behar zaie zuzendaritza hoi, greba orokorroi bultzatzea eta antolatzea, ez? Da gure ustez, greba orokor horren helburua izan behar du, mai gainen, puñetazo bat emateaz aparte, greba orokor horren helburua izan behar da, lerketa sozial politiko bat eragitea, ez? Gure ustez beharrezko da, martxoan 29ko greba orokorrak jarraipena izatea, mobilizazio gehiokin, greba gehiokin, ez? Hau da, beharrezkoa da errebolta sozial bat, gure ustez, ez? Grezian ikusten egean bezala, borroka serio gabe, ez da posible erasokatzea, botatzea, eta beharrezkoa da, azken finean, errebolta sozial bat, gizarteko zulo guztetikan sartuko dana, bultzatzea, azken finean, langile klasea, kontziente inez, ikaragarrizko indarra dula, ikaragarrizko almena dula bere eskutan, ez, gizarte berri bat eraikitzeko, ez, eta hori dela, modua dela, kapitalistak desjabetzea, ez, beharrezkoa da horretik askotan esan deuna, ez, bankun eta enpresa handin, desjabetzea, defenditzea, publiko egitea, enpresa eta banku horiek, eta horrei eskerrak, ekonomia planifikatu demokratiko bat, eraikitzea, gizartean zerbitzua funtzionatuko duna, ez, hau da, munduntako herriotako edo munduntako errekursok herritarren eskutan egotea benetan, eta ez gutxiengo baten eskutan, ez? Momentu honetan, bankuk, enpresa handiek, latifundiok, gutxi batzunak badia, eta gehiengoa gaude bereien erabakin eta interes ekonomikon menpe, ez? Orduan, errepikatuz berriz, ze positiboa dan, martxoan 29ko greba orokorroi, baina lan nahi behar da greba orokorroi ondo atatzeko, baino dudik gabe beharrezkoa da liberen bai jarraipen ematea greba
orokor horrei mobilizazio eta greba orokor gehiokin, ez? Eakusteko kapitalistai eta pepen gobernuai apres gaudela bukaraino baliatzeko, ez? Orduan ziren entzun galdera erantzunez dudik gabe erasokatzeko modu bakarra borroka da eta zuzendaritza sindikalek eta ezkerreko alderteko zuzendaritzak bide hortan inbarrute lana, ez? Bueno, martxoaren 29ko greba orokorra dela eta pixkanaka ere informazio ematen joango gara eta borroka hori antolatzen ere joango da hemen gure eskualdean da informazio guzti hori emango dugu hemen Txolarreratian ere eta Txolarreratiari izan da deia tresna, ezta? Greba horretarako eta jendeak ere erabili dezala, ezta? Hori nahiko genuke behintzat. Dudik gabez, tantako komunikabide dira tresna hobena dudik gabe olako borrokak bultzatzeko eta kapitalismoan eta eraso hauen kontrako borroka bultzatzeko, ez. Eta bukatzeko, erderaz esangoet, baino, pintada da kalean ikusitakoa. Que no se hagan los suecos, si no nos haremos los griegos. Hala esaten dute, ezta? Bueno, ez dago ezki, ez. Kontua da beraiek sueko, espainolo izan, beraien interesak defenditzeko daudela, baina dudik gabe bigarren zatia oso ondo dago, ez? Greziarren borroka, langile eta gazte greziarren borroka eredua da, ez? Borrokak egiten nahi dian, ez? Greba orokorra, mobilizazioak, hemen komunikabideetan jartzizkigute, betiko gauza, ez? Poliziakin istilutan, bankuk puskatzen, farola puskatzen, daulako gauzak, baina Greziako borrokan ezaugarri nagusik ez dia horiek. Ezaugarri nagusi dia, greba orokorrak bata beste lantzatikan egon diala, ikaragarrizko jarraipen ez nahi diala, manifestazio jendetsuk daudela, ez? Eta, horrek ikusten dutela, bertako langile klaseak eta gazteriak zenbateneko indarra eta gaitasuna duen aurriteko erasoi, eta da, eredu bat, dudik gabe, mundu osantzako eta kasu honetan Euskal Herriko langile eta gaztentzako, ez. Ederke, asalde horrekin bukatuko dugu orduan, datorren astean kontu gehiago aipatuko ditugu Ibon, bien bitartean eskerrik asko eta aste ona pasa.